Kaixo, gu Marta eta Nerea gara eta Jasokako herrikirolariak gara. Astearte eta ostegunero polikiroldegian entrenatzen ibiltzen gara. Gero eta emakume gehiago gara, beldurrak alde batera utzi eta plazak betetzen ditugunak. Horrek asko posten gaitu. Guk gure partetik gure aletxoa jartzen jarraituko dugu honetan bebai. Urrian Argentinara joango gara eta han erakustaldi bat egingo dugu. Txingak eramango ditugu, harriak altxatuko ditugu, egurra moztuko dugu eta hainbat gauza. Hori dela eta babesle bila gabiltza, bakoitzak alduen heinean lagun dezan eta dena ongi etorria izango da. Laster geurian izango gara!